bat partekatua izango da eta 10-20 minutu hartuko dituzte. Baina hasteko Ignacio López Goñi hartuko dugu, biologian doktorea da, Nafarroako Unibertsitatean, katedratikoa ere bada, katedra dudena, mikrobiologoa, divulgatzaile zientifikoa, idazlea ere bada. Eta virusei eta bakteriei dagokionez, referentzizko aditua da, eta, bueno, benetan divulgatzaile guztia deitu diote horri buruz hitz egiteko. Laguna handia dut gainera. Beraz, gustura egon dadin, txalo bero bat emango diogu, Nacho Goñiri. Bueno, antes de empezar, yo a ustedes les veo un poquito tenso. Hasi aurretik, tentsioa igartzen dut hemen giroan, eta orduan selfie bat egingo dut zuekin, oso gai serioak izan ditugu eskuartean, eta nahi dut zuek erlaxatzea. Denbora ez dugu kontatuko, selfie bat aterako dugu, ia zemut ateratzen den. Ia, egin kasu, mesedez, ez dakit egin irribarre, mugitu, ia, irribarretxorik bai, ederki. Az gaitezen orain bai. Jesusen lehen miraria. Hementxe. Astera guaz. San Juan, bere evangelioaren 2. kapituluan, irudi batekin datorkigu, irudi eder batekin, Jesus eta disipuluak gonbidatzen dituzte Kanan egingo den ezkontza batera Galilean eta Nazaretetik kilometro batzuetara. Bertan daude baita ere emakume batzuk eta haien artean Maria, Jesusen ama. Garai hartako ezkontza judutarrek 3 egun irauten zituzten. Eta haietan osagai ezinbesteko bat zen ardoa, ardorik gabe ez zegoen ezkontzarik. Maria konturatu zen berehala bukatu zitzaiela ardoa, eta ardoan semeari esaten dio Jesus. Ardoa bukatzen ari da. Jesus, esaneko mutila zan, amari men egin zion, eta orduan lortu zuen ura ardo bihurtzea. Ez edozein ardo evangelioaren arabera, ardo ona egin zuen. Eta hori izan zen Jesusen miraria. Ura ardo bihurtzea. Ez alda zoragarria. Jesus oso tipo argia zen. Oso argia zen. Oso azkarra. Bueno, noizbenka evangelioa irakurtzea komeni da, asko ikasten da. Baina ardoaz hitz egingo dugu eta ez evangelioaz. Eta arazo egin ez duanez, 4 mezu alkola hartzeak kalte ingo dio zure osasunari. Galerazita dago, adingabei alkola saltzea. Eta orduan baldin bazaude, ez edan. Eta ez da gidatu behar badazu ere. Ados. Badakizue urak zer egiten dion egurrari? Haunditu egiten du, puztu egiten du, eta zer egiten dio burdinari oksidatu? Nahi baduzue, edan ura, egin nahi duzuena, askatasun osoa daukazue. Eta batzuetan, ezkontza batzuetan, ez adiskiden afari batzuetan esaten dute, zu, dakizula, aukeratu ardoa, eta horrela egin behar da. Hartzen duzu ardo karta, eta eskuineko begiarekin begiratuko duzue prezioa. Eta aldi berean, ezkerreko begiarekin ardoaren izena. Eta eskuinekoarekin fijatzen zarete prezioan. Ez hartu garestiona normalen, ez da onena, baina ez izan miserable batzuk eta aukeratu merkeena. Baina joan erdira. Eta erdian dago bertutea. Aukeratu prezio ertaina duen bat. Eta ezkerrarekin erabaki ez ardo tipiko bat, eta eksotikoa, ez daki Txilekoa baldin bada, Hego Afrikakoa baldin bada, Napa Valley edo Australia, aukeratu ardo hori. Aukeratzen duzuenean ardoa esango diezue kamareroari. Zerbitzariari mesede zerbitzatu gero probatu egin beharko duzue ardoa. Kamareroak pixka bat aterako dizue.
Ez da, bueno, bata gehiago, ez pixka bat, guazen probatzea ardoa. Eta kopa eskuineko eskuarekin hartzen da, oinarrietik. Hori oso dotorea da eta beraz oso garrantzitsua da ardoa oxigenatzea. Horretarako mugimendu batzuk emango diogu. Ardoa oxigenatu dadin eta askatu ditzan barruan dauden usain edo aroma horiek guztiak. Ondoren sudurra sartzen duzue kopan eta arnastu egiten duzue ardoa. Momentu horretan oso garrantzitsua da begiak istea eta sentitzea usaina. Emango du asko dakizuela ardoi buruz. Eta gero probatu dezakezue ardoa. Garrantzitsua da ardoa ahoan gelditzea. Eta gustu papira guztiak kitzekatzea, aroma guztiak, usain guztiak zure emin gainean zure ahoan gelditzeko. Eta horrela esan ahal izango duzue. Bai, aterako pari. Hori egiten baduzue, nik ziurtatzen dizue, seguru nagola garaipena ezagutuko zuera. Zer dago ardoaren fabrikazioaren atzean? Mendetan zehar, milaka urteetan, ez ginikin tutik ere, uste genuen edari misteriotsu bat zela, jainkotiarra espirituala itzen zuela. Baina Pasteur handiak aztertzen ari zela ardoaren gaixotasunak eta mikroskopioa erabiliz aurkitu zuen mikroorganismo baten ondorioa zela, legamiena, izaki zoragarri batzuk, sakaromizea da mikroorganismo bat, kariotiko bat, eta fermentazio hartzidur alkoholikoa egiten du degradatu ditzake azukreak muztioan eta etanola sortu. Legamia oso garrantzitsua da, eta gainera ardoak garagardoa sortzen du, egiten du ogia ere bai. Imaginatu garagardorik eta ogirik gabeko mundu bat, ardorik gabeko mundu bat, hau da, legamiari gabe bizitza askoz ere gogoragoa izango litzateke, ez legoke pintxopoterik, hemen? Ez legoke legamiari gabe pintxopoterik. Baina legamiak zergatik egiten du ardoa? Bueno, legamiari ardoa bosta jola zaio. Eta nola sortzen du, baina zergatik bakterioekin lehiatzeko horti eta biltzan xomorro batzuk eta ugaldu egiten dira metabolikoki askoz ere bizkorrago. Eta estrategia evolutibo bada lehiaketa saiesteko. Horregatik legamiek ardoa ekoizten dute. Un buen amigo mío. Dola urte batzuk, adiskidun batek, anai bat niretzat egia esan, kontatu zidan proiektu batean zibilela lanean. Eta lagun honek isolatu eta ezaugartu egiten ditu tokiko legamiak. Ardo desberdinak egiteko, nortasuna duten ardoak egiteko. Eta lagunak esan zidan, 3 ardo kopa dituzu. 3 legamia berberak dituzte. Hau da, ardo hau, barkatu, 3 ardo kopa hauek emazti berdineko matxak dira, eta legamia desberdinak dituzte. Probatu. Ardo hau, ardo honek frutu gustua du, ezakit melokotoia den, murtsika den, edo platanoa, baina fruitu duna da. Urrengo ardoa, masti berdinetik, beste legamia batekin hartzituta, hau ardo sendoa da, gorpua du, alkohol asko du. Eta 3. ardoa, ni solasaldio ematea oso ondo asko gustatzen zait, ikaragarri ondo pasatzen dut. Hau bai dela ondo bizitzea. 3. ardoa usaitu besterik ez dago, hau da lore usaina du, ez dakit vainilla den, baina ardo guztiz bestelakoa da. Matx berbera dute, baina legamia desberdina. Nire adiskidak esan naizina dena da terruaren kontzeptua. Beti mesatzen dugu dela maastiaren aldaera, praktika enologikoa, klima, lurra, baina askotan astu egiten da matxaren mikrobiota. Matxek ere mikrobiota dute, mikrobio, bakterio eta legamiak, eta horiek ematen diote nortasuna ardo bakoitzari. Zientzia solasali batean, itzaldi batean ez balin badago grafiko bat, ez da itzaldi bat. Hemen, ardo batean ikusten dugu ze hartzidura gertatzen da egon batzuetan, eta nola fluktuatzen dute organismoek, goian, bakterioak, bean, legamiak, koloreko detan, eta ikusten dugu hartzidura bitartean aldaketa bat dagoela mikroorganismoen profil horretan.
Eta beste grafiko honetan, ardo desberdinak ditugu. Ikusten dugu, zutabe bakoitzean, ardo bat dela, eta kolore kodetan, ze legamiek parte hartzen dute horretan. Teguar, mikrobiar hori zein den. Eta berriz ere, jatorri izendapen desberdinetan ikusten dugu jatorri izendapen bakoitzak bere marka duela, bere profila duela, bere teguar mikrobiarra. Bakterioak eta hartzidura. Azken batean zer ari gara ikusten. Matxan ez dagoela bakarrik sakaromizea, legamia, baizik eta matxean amarnak alegamia desberdin daudenak, batzuk sakaromizak, rotula, ansenia espora, torula espora, hartziduraren erantzuleak direna. Eta hartzidura ez da bakarrik azukretik eta nolera pasatzea. Baizik eta mikroorganismo horiek guztia konposatu gari sortzen dituzte, ez etanola bakarrik, baita ere polialkolak, polietanolak, azido organikoak, azido hegazkorrak, horiek guztiak dira aroma hoien guztien arduradunak edo erantzuleak, testura bakoitzaren sortzaileak. Esan genezake ardo bat ia izaki bizidu bat dela. Eta hor kopa barruan zapore orgia bat dugu, kolore orgia bat dugu, intensitate bestelakoak, hau da mikrobiotaren produktua, hau da bakterio multzo bat, eta legamia askotarikoak nortasun berezgarria ematen diotena ardoari bakarra eta aparta. Nire adiskideak atera egiten du, hautatu egiten ditu tokiko legamiak, eta proposatu egiten du mikroorganismo koktel jakin bat ardoari nortasuna emateko, ardo ekologiko bat egiteko, ardo desberdin bat egiteko. Nik espero dut urrengo batean ardo bat eskuetan duzuela, espero dut estimatu ahal izango duela zenbat zientzia dagoen kopa baten barruan. Ardoa merezi izan zuen Jesusen lehen miraria, osasuna. Topa.